Goizane Alvarez, Irungo Udaleko garapenaren lankidetzako ordezkaria eta Bidasoa Bizirikeko presidentea, Bidasoa Prebentzioa programa aurkeztu du El Espazioren bulegoetan. Honekin batera ekitaldian lagun izan du Inigo Castaño, jokaeraren eskolako arduraduna eta programa berriaren baitan eskainiko diren prestakuntza ikastaroena ere. Gipuzkoan aintzindari den zerbitzu hau datozen 6 hilabeteotan burutuko da. Helburua 10 langile baino gutxiagoko Bidasoako enpresetan lan segurtasunaren arloko araudia esartzea da. Era un servicio que para poder avanzar en esa cultura de la prevención de los riesgos laborales en las empresas era un servicio pionero, era un primer paso para seguir avanzando hacia esa cultura. Segurtasun plana gauzatzeak dakarren gastuan murrizteaz gain, beste xede bat ere badu enpresariak naiz langileak jabe daitezen lanaren alorrean osasunak eta segurtasunak duen garrantziaz, legeak ezarritako betebeharrak bete ditzaten. Sarri enpresak eta langileak dira hain zuzen betebeharrak ezagutzen ez dituztenak. Hartara zerbitzu berri honek prestakuntzaren eta aholkularitzaren alorrean ekintza sorta garatu ditu. Parte hartu duten 22 enprese guztiak komertzioak lan arriskuen eta lehen laguntzen inguruko formazioa jasoko dute. Amaitzerakoan enpresa bakoitza bere plana landuko du, handik aurrera kudeatzeko eta aurrera eramateko. Aholkularitza juridikoa programak enpresen esku jarriko duen beste baliabide bat izango da. Parte hartuko duten enpresek prebentzio plana euren langilei jakinarazi behar diete baita aplikatu ere. Gainera lan osasunaren mailak beste proiektu batzuk sustatu ditu. Lan osasunaren behatokia eta zenbait prestakuntza ikastaro besteak beste.